EH Bilduren ekintza politikoko idazkaria eta legebiltzarkidea eta sortuko idazkari nagusia Rodriguez jauna, egunon, ongi etorri. Egunon. Azken ordu hauetan fokua EH Bilduren gain jarri izan da, Euskal Herriko Unibertsitatearen Gasteizko fakultatean agertutako kartelaren edota Ernaik Peperen egoitzan egindako pintaketen arira. Zuek Gasteizko pankarta gaitzetsi egin duzue, Peperen egoitzako arbuiatu, zergatik nabardura hori? Gu, azteko eta behin esan beharra dago, gu oso argiak izan garela, bai kasu batean, bai besteetan. Bai, bi kasuetan ere esan dugu, EH Bilduk ez dituela alakoak babesten. Kontrara, EH Bilduk alakoak errefusatu egiten dituela, ezta? EH Bilduk pentsatzen duela, gainerako indar politikoekiko, kritika politikoa eta konfrontazioa termino, politiko eta dialektiko hutsetan eman behar dela, ez? Hortik aurrera, EH Bilduk ere esan du, arduraz jokatu beharra dagoela. Eta arduraz jokatu beharko luketela eragile politiko guztiek. Zentzu batean, eta da, ez daitezen ere, halako gertaerak, beti ere isolatuak, erabili, bada, aspaldi gainditutako errealitate bat eta egoera bat virtualki nolabait elikatzen edo eraikitzen saiatzeko. Begira, nik beste lagun batzuekin batera, kartzelan eman behar izan dituen urte batzuk. Hain justu, egun, zorionez, herri honetan dagoeneko izan baden egoera hau posible egiteagatik. Inork sinestarazi nahi izatea, gaur egun bizi dugun egoera, bai, duela, ez dakit, 15, 20 edo 25 urtekoaren parekoa dela, arduragabekeria ikaragarria. Ikaragarria. Era honetako ekintzen aurrean jarrera hori izan da, ordan zerkera gozten dizue Gasteizen esate baterako gainekarako alderdien adierazpenarekin bat egitea? Baina berriro diot, gu oso argiak izan gara. EH Bilduk ez ditu alakoak babesten, EH Bilduk alako gertaerak errefusatu egiten ditu. Hasteko eta behin, hemen, beste galdera bat egin beharra dago, ez? Begira, duela 3 aste eskas, entzun genuen Durangoko Pepeko zinegotzi bat, esaten EH Bildu legez kanpo utzi beharra zegoela, konparatzen EH Bildu alderdi naziarekin, eta EH Bilduko arduradun nagusiaren inguruan, Arnaldo Otegiren inguruan, sekulakoak eta bi esaten. Hemen ez zuen inork txintik ere atera. Hemen gertaera horrek ez zuen albistegirik ireki. Ez zituen nolabait periodikoen portadak bereganatu, ez? Kontrara, hemen, anonimo batek pankarta bat jartzen du. Eta sekulako arrabotsa sortzen da. Karo, gure galdera da. Zergatik? Zergatik gertatzen dago? Bestela esango dut. Zergatik alako gertaera baten ostean pasa behar ditugu 2, 3, 4 egun auziago eta zizketan. Herri honetan, ez dakit, arazo larriagorik ez balego bezala, ez? Guk oso garbi daukagu zergatik gertatzen den hori. Hemen bakarren batzuk interesa handia daukatelako gauza hauen inguruan hitz egiten aritu gaitezen, eta ez, esaterako, etxe bizitza larrialdiaren inguruan, edo zaintza krisiaren inguruan, edo eta urrutira gabe, ziurrenera, aurrekontuak onartuko ez dituztenaren inguruan, ez? Horregatik, ari gara gai hauen inguruan hizketan, ez? Horiei buruz ere hitz egingo dugu elkarrizketan zeharre, baina gai honekin amaitzeko Ernairekin hartu emanen bat izan duzue, gai honek Peperen egoitzaren kontrapintura jaurti izanak, edo kartelak pegatzeak sortu duzu tentsioren bat, zuen artean? Ernaik bete-betean egiten du bat, nik orain egin berri dudan hausnarketarekin, bete-betean egiten du bat. Eta horren inguruan, ez duke inork zalantzarik txikiena izan behar. Izan ere, ekimen hori ez du Ernaik egin. Egin du Bilboko Ernaik. Bilboko Ernaik. Edo nola ere, berriro diot. EH Bilduren posizioa, EH Bilduren irakurketa, aski argia da, aski ezaguna da, eta hortik aurrera, dei egiten diogu, berriro diot, dei bat, gainerako eragile politikoei, batetik, ez dizaten halako gertaerak, beti ere puntualak, erabili, dagoeneko, esan dut, zorionez, eta Euskal Gizartearen gehiengo zabalaren babesari esker, aspaldi atzean utzitako nonbait egoera bat virtualki erreproduzitzen saiatzeko, eta bereziki ez ditzan erabili
halako gertaera hauek, ezkerreko subiranismoaren posizioa desitxuratzeko. Begira, noiz edo noiz ere esan dugu, EH Bildu ari da, gehiengo demokratikoak eraiki nahian. Ari da, sedukzio demokratikoko estrategia batean. Inkesta guztien arabera, posible da. Akaso litekena izan liteke. EH Bilduk urrengo hauteskundeak irabaztea. Bai municipalak eta bai autonomikoak ere. Norbaitek pentsatzen du, EH Bildu, pintadak egiten egongo denik? Edo EH Bilduri alakoak gertatzea komeni zaionik? Kontrara esango dut. Nori interesatzen zaizkio alakoak? Nori interesatzen zaio, berriro diot, gai hauen inguruan hitz egiten aritzea, eta ez esaterako benetan, gizarte honegun honetan dituen problema handien inguruan. Etxebizitzaz, zaintzaz, zerbitzu publikoen privatizazioaz, osakidetzaren egoeraz. Datorren astean, luze gabe, etxebizitzaren auzian kontraerreforma oso bat onartuko dutenaz. Nori? Azken ordutan zer esana jarri duen bestea izan da, esan sindikatuak eskatu duela, berriz ere gomazko pilotak erabiltzea. Euren kontrako erasoak areagotzen ari direla, hori iruditzen zaielako. Ze iruditu zaizu eskari hau? Guztiz tokiz kanpokoa. Guzti tokiz kanpokoa. Hemen, hauzken batean, gomazko pilota horiek, besteak beste, herri honetan, hildakoak eragin dituztelako. Inigo Cabacas. Gomazko pilotek bakarrik ez, horien ordez sartu zituzten, eta arrezkero erabiltzen aritu diren foan pilotek ere, zauritu larriak eragin izan dituzte. Urrutira gabe, joan den urriaren 12an Gasteizen. Hor, Inigo Cabacas berri bati buruz, hitz egiten ari gintezken lasai asko. Beraz, gure ustez behintzat, guztiz tokiz kanpo dago eskaera hori. Frogatua dagoelako, arma horiek hilgarriak gerta daitezkela. Ertzaintzak bestalde erabaki du jarraituko duela gaizkien jatorriari buruzko edo atxilotzen dituzten pertsonen jatorriari buruzko informazioa eta xehetasunak ematen. Atzo Eusko Legebiltzarrera eraman zenuten zuek eskari bat, atzera egiteko eskatuz, baina azkenean jeltzalek eta sozialistek ikuspuntu ezberdinak erakutsi arren norabide berean eman zuten botoa. Ze ondorio dituela esango zenuke jatorriaren inguruko informazio hori emateak eta ze irakurketa egiten duzu atzo Legebiltzarrean gertatutakoaz? Hasteko eta behin, atzo Legebiltzarrean gertatutakoak erakusten duena da, esaten zenuen bezalaxe, gai honen bueltan, ados gaudela, EH Bildu, Sumar, eta PSE, eta ados direla, bestalde, PNV, PP, eta Vox. Baina ongi esan duzun bezala, PSEek EH Bildurekin bate eginagatik, PNV, PSE, PNV, PP eta Voxekin batera bozkatu zuen. Zergatik, gure ustez behintzat, berriro ere, nabarmenez ustearren edo ez usteagatik, beste gai batean, beste auzi batean, beste behin ere, PNV eta PSE ez daudela ados. Bai. Eta zer ondorio izan ditzaken horrek? Atxilotuen jatorriaren berri emateak kolektibo jakinak kriminalizatu egite ditu eta estigmatizatu egiten ditu. Eta hori ez diogu guk, hori esan du Europako Kontseiluak, hori esan du Arartekoak, eta hori esan du Segurtasun Sailburuak berak. Duela hilabete gutxi batzuk, edo duela hilabete gutxi batzura arte. Ezta? Beraz, guk galdetzen duguna da, zer dela eta orain kriterio aldaketa hau? Zubiriaren aldetik eta Segurtasun Sailaren aldetik eta oroar PNV-ren aldetik. Zeren eta 20 urtez partekatu dute orain EH Bilduk, Sumarrek eta PSEek berak, esaten dugun hori. Alegia, jatorri horren berri ematea, kolektibo batzuk estigmatizatzen dituela. Zer dela eta kriterio aldaketa hori? Eta zergatik uste duzu dela kriterio aldaketa? Simpleki eta gordinki motibo elektoralengatik. Hemen argi eta ozen esan beharra dago. PNV erosten ari da eskuin muturaren merkantzia eta eskuin muturaren markua. Zergatik, arrazoi elektoralengatik. Eta hori onartezina da. Eta hori oso larria da. Hemen badirelako gai batzuk, zeintzurekin inork
ez lukeen nolabait negozio politikorik egin behar. Zeintzuekin inork ez lukeen izan behar tentaziorik horiek esan bezala helburu politiko eta elektoralekin erabiltzeko. Eta hau da horietako bat. Atzoko legebiltzarreko saioan nabarmendu duzu jarrera desberdinak izan arren norabide berdinean bozkatu zutela EAJak eta PSek honetan ere ados ez daudenean. Desadostasunak sakonagoa direla uste duzu? Zalantzari gabe. Baina hau, ez dakit, ez da nire ustea edo nire iritzi hutsa, ez hau konstatazio bat da. Begira, gobernu horretako kideak ez daude ados, oaintxe ikusi dugun gai horretan, ez? Atxilotuen jatorriak nolabait ematearen inguruan. Ez daude ados oroar migrazio politiketan. Ez daude ados euskararen auzian. Ez daude ados hezkuntzan. Ez daude ados etxe bizitza arloan. Ez daude ados, nik galdetzen dute, zertan daude ados? Zertan daude ados? Gauza bakar batean daude ados. Gobernuari kosta ala kosta eustean. Botereari kosta ala kosta eustean. Eta horretarako, nolabait, EH Bildu, gobernu horietatik, kanpo uztean. Horretan daude ados. Alegia, boterea eta gobernuak EH Bildurekin ez partekatzean. Eta honekin ez du EH Bildu galtzen. Honekin galtzen du herri honek. Eta galtzen du gizarte honek. Azken batean, horren ondorioa delako, bada politikak ez direla aldatzen herri honek eta gizarte honen gehiengoak behar duen eta beharko lukeen norabidean, ez? Kontrara baizik, gehiago esango dut. EH Bildurekin akordioak egin baino, eta oso da kezkagarria. EH Bildurekin nolabait botere hori partekatu baino, nahiago dute peperekin adostu. Arartekoaren auzian ikusi dugun bezala, edo urrutira gabe atzo Madrilen ikusi genuen bezala, ezta? Eta hau oso larria da. Are gehiago testu inguru historiko honetan, zeinetan, PP parte den, ez? Bloke reakzionario hori indartzen ari den, eta nola gainera, eta zeinetan bloke reakzionario hori, akaso Madrilgo gobernura ere iritsi daitekeen, ez? Horren ondorio guztiekin. Prest daude, PP zuritzeko, PP behar dutelako, berriro diot, nahiago dutelako PPrekin adostu, gobernu eta botere hori EH Bildurekin partekatzea baino, ez? Begira, PNV eta PSE adostu berri dute arartekoa, bai, frankismoaren oinorde diren horiekin. Eta hau, ez diot nik, hau esan zuen Aitore Estebanek joan den abuztuan. Eske, adosten ari dira PPrekin, adostu berri dute arartekoa esaterako norekin eta PPrekin, bai? Euskeraren kontrako, gurutza da betean ari diren horiekin. Atzoko albistea da. PPk eta Voxek jarritako elegite baten ondorioz, orain, funtzio publikoaren legea konstituzionaleraino eramango dutela. Bai? Beraz, euskeraren etxaiekin ari dira akordioiek egiten. Eta hau, ez dio nik, hau, Aitor Estebanek esan zuen, beste behin ere, joan den udan. Bukatzeko, akordatzen ari dira, norekin eta gure autogobernurako, gure instituzioetarako eta gure identitate eta hizkuntza nazionalerako mehatxu bat diren horiekin. Garai ilunak ordezkatzen dituzten horiekin. Eta hau ez dion nik. Hau, zera, Imanol Pradalesek esan zuen politika orokorreko plenoan. Euskadiko Justizia Auzitegi Nagusiaren erabaki horren inguruan, maigainean jarri du aukera, enplegu publikoaren legea Espainiako Auzitegi Konstituzionalera eramatekoa, Euskara eskakizunen dekretuaren arira, Jaurlaritzak iragarri ditu alegazioak, zuen ikuspuntutik honek ze ondorio izan dezake? Oso ondorio larriak izan litzake. Gure ustez, erabaki hau, aspaldi honetan, Euskara pairatzen ari den oldarraldi politiko, judizial, mediatikoan beste urrats bat da. Oso ondorio larriak izan litzake, PPk eta Voxek aurkeztu zuten, ez? Elegite horrek nonbait auzitan jartzen dituelako orain arte, auzitan jarri gabeko artikuluak, eta horren ondorioa izan litekelako, orain artean, ez? Euskarak izan duen, ez, babes legal apur hori ere auzitan jartzea, ez. Kontrara, esaten dugu, eta paradoxikoki, ez,
aukera bat ere izan litekeela. Claro, konstituzioak aldalezakelako, ez? Jurisprudentzia edo ezar lezakelako. Aspaldi luze hontan epaitegi arruntetatik, ez? Etorri diren eraso horien gaineko nolabait ikuspegia eta zentzu hortan ezar lezakelako jurisprudentzia bat, kasu hontan, euskarari, ez? Aterpe legala, babes, ez? Juridiko legala ematearen aldekoa eta zehazki nolabait hizkuntza eskakizunak, ez? Administrazioan blindatzearen aldekoa, baina hori ikusteke dago, ez? Claro, aurrekariak ikusita eta oro har berriro diot, ez? Oldarraldi judizial, politiko, mediatiko horren tamaina ikusita, akaso azken hau oso baikor, ez? Izatea da. Aurrekontuen negoziazioari dagokionez, Eusko Legebiltzarrak onartuko ditu aurrekontuak, gobernuko bi alderdien babesarekin, oposizioa ez da akordiotan sartuko, eta Araban eta Gipuzkoan onartzen baldin badira, ez da izango behintzat EH Bildurekin akordiorik lortuta. Iaz ikusi genuen, erakunde batzutan lortu zen ituztela akordioak, beste batzuetan ez. Aurten lortu ez izanaren motiboa zein da? Argi eta garbi PNV eta PSren borondate falta. Zuk esan duzu, joan den urtean posible izan ziren akordio horiek. Horrek erakusten du, EH Bildu akordio horiek egiteko prestutasuna daukala, ezta? Beraz, zer aldatu da joan den urtetik ona? Aurten ez dutela nolabait akordiorako borondate txikienarik agertu, ez? Ez akordiorako, ez da benetako negoziazio baterako ere, Begira, Eusko Jaurlaritzako aurrekontu ez ari garela. Bai, guk planteamendu edo proposamen bat eta bakarra jai gainuen mai gainean. Eta zen, hain justu, etxebizitza larrialdiari soluzioa ematea 10 urtetan. 10 urtetan. Horretarako neurri zehatz bat proposatu genuen. Eta zen funts bat eratzea, 1.000 milioi etakoa, bai, ahalezko egingo lukeena, berriro diot, 10 urteko epean, etxe bizitza larrialdiari soluzioa ematea. Zer erantzun zaigu? Hori dagoeneko aurrikusita duela aurrekontuenek. Ezberdintasun batekin, aurrekontu honek horretara bideratuko dituelako 20 milioi euro. 20 milioi euro. Eta esan gabe doa, hori ez dela inondik inora ere aski berriro diot, parean daukagun erronka horri aurre egin alizateko, ez. Gehiago ere esan zitzaigun, Eta zan, gainera, nolabait bat egin behar genuela, etxe bizitza larrialdi erantzuteko, nolabait, neurri urgenteen lege horrekin. Dagoenean eta zegoenean. Guk kontraerreformatzat jo dugun eta deskribatu dugun lege horrekin. Azken batean barkatu, lege horren nolabait neurri nagusiena delako, jetxi egingo direla, babes ofizialeko nolabait etxe bizitzen estandarrak. Zertarako eta konstruktoreen nolabait errentagarritasuna areagotzeko. Begira, guk proposamen hori 57 emendakin aurkeztu dizkiogu. Onartu dizkigute 0. Baina, balizko, aurrekontuen inguruko balizko akordio bat egiteko exigitzen zitzaiguna zan, berriro diot, lege hori zegoenan onartzea. Norbaitek uste du, hau dala, benetan, akordiorako borondatea izatea, norbaitek uste du, hori badela negoziazio bat, edo negoziaketa bat. Gai hauetan akordiorik ez dago, autogobernuaren inguruko eztabaidan egon daiteke urtea amaitzeko aste gutxi batzuk geratzen dira, eta urtea amaiera hori mugarri bezala jarri zen, Eusko Alderdi Jeltzalea jarri zuen ikusteko autogobernua berritzeko akordio baterako oinarriri badagoen ala ez ikusteko behintzat. Horretorriko da akordiorik? Ikusteke dago, ez? Urte amaierarako esan daiteke, ziur, ezetz. Hortik aurrera, ikusteke dago, ez? Horretan ari gara lanean, eta gu, horretan lanean ari garen einean, ez? Baikorrak izan nahi dugu, ez? Bestela esan da, ez? Guk ez dugu baztertzen. Azkenerako, arlo horretan edo gai horretan akordio bat egon alizatea, ez? Kontrakoa ere ez, ez dugu inondik inora halako zerbait ziurtzat jotzen, ez? Edo nola ere, gai nahikoa serioa, sensiblea denez, ulertuko duzu ez, behin baino gehiagotan esan izan dugun bezala, eta, EH Bildurentzat, ez, maxima den horri, beste behin ere, eustea edo lotzea, ez, EH Bilduk gai honetan, beste gai guztietan bezalaxe,
zarata gutxi eta lan asko. Aste honetan bai, EH Bilduk, Nafarroaren egunaren arira egindako ekitaldian bai jarri du mai gainean, Nafarrek estatuarekin eta gainerako euskal lurraldeekin izango duten harremanari buruz erabakitzeko aukera izan dezatela, ezta? Amejoramendua inoiz ez delako bozkatu eta badelako garaia. Noiz nahiko zenukete hau egin? Epe laburrean eztabaida hau irekitzeko giro politikori badago Nafarroan? Guk garbi daukaguna da, Nafarroan, EAN bezalaxe, estatus politiko berri bat ezinbestekoa dela. Begira, hitz egin berri dugu euskararen kontrako oldarraldiaz, ez? Hemen, asteko eta behin gauzak argi esan behar dira, bai? Eta esan behar dena da, 56 eta 54 urte geroago, EAeko eta Nafarroako autogobernuaren balantzea oso argia dela. Daukagu gaur-gaurkoz autogobernu bat ez betea izan dena, bai? Edo bestela esan da, oraindik ere kasu batzuetan betetzeke dagoena, gauza jakina delako, 56 urte geroago, hori EAren kasuan, ez, jarraitzen dugula, oraindik ere, legez, ez, dagozkigun eskumenak eskatzen. Hori bakarrik ez, autogobernu horren balantzeak erakusten duena da, badaukagula autogobernu bat, zeina zeharo izan den ustua, eta zeharo izan den igatua. Bai, estatuaren nolabait oinarrizko legeen bidez, bai, konstituzionalaren, auzitegi konstituzionalaren ebazpen ezberdinen bidez, eta bai, azken aldi honetan, euskeraren auzian ikusi dugun bezala, baita hori, nolabait auzitegia arrunten, sententzia eta ebazpen ezberdinen bidez. Beraz, hori gainditu beharra dago, ezin izan dezakegulako, autogobernu bat gaur egun daukagun moduan, flotantea, zirkunstantziala, etengabeko, atzeraldian eta nolabait murrizketa bidean, eta horretarako funtseskoa da harreman eredua aldatzea, bai hemen, bai Nafarroa garaian, Eta PSN prest ikusten duzu esate baterako eztabaida horri heltzeko? Eztabaida horri heldu beharko dio. Heldu beharko dio herri honen eta beste horren beste esan daiteke Nafarroaren kasuan, bada behar handienetako bat den heinean, ezta? Berriro diot, behar dugu aldatu harreman eredu hori, behar dugu amaitu. Egungo nolabait estatuarekiko subordinazio edo aspiratze harreman horrekin, harreman eredu horrek ez duelako bermatzen gure autogobernua. Harreman eredu horrek ez dituelako, gure eskubideak bermatzen, Eta harreman eredu horrek, eta egun daukagun autogobernu maila horrek ere, ez dituelako nolabait gure esku jartzen, bai hemen, EAen, bai Nafarroan, gizartearen gehiengoaren nahi eta beharrei erantzun ahal izateko tresnak eta botere politiko nahikoa. Denbora gutxi daukagu, baina ez nuke amaitu nahi elkarrizketa sortuka abian duen kongresu prozesuari buruz galdetu gabe, herri gogoa izeneko ponentzia oinarri duzuela egiten ari zarete, datorren hilean amaituko da, eta biltzen duzue hor alderdia berrezaugarritu egin behar dela, eta egitura simplifikatze batera aipatzen da. Herrietan sorturen egiturak desagertu egingo dira? Herrietan desagertuko dira sortuko taldeak, bai, baldin eta, mai gainean den proposamenak aurrera egiten baduen, orain bozketak ez dira egin, baina baldin eta, berriro diot, proposamen horrek aurrera egingo balu, bai, eta herrietako taldea, bada ponentzian bertan, jasotzen eta esaten den bezala, bilatzen duguna delako indarrak askatzea, eta orain artean, baina oraindik ere eraginkorragoak izatea, eta horretarako besteak beste, barne dinamika, edo dinamika organikoa, ezinbesteko gutxienekora murriztu edo txikitu, eta kanpo dinamika, edo azken batean, kanpoan egiten den lan hori maksimizatzea. Begira, guk nonbait, badaukagu printzipio gidari bat, sortun. Ez dago sortukoa, soilik den sortuko militanterik. Bestela esan da, sortuko militantzia justifikatzen duena da lan egitea, bai, 11 espresio organizatibo edo mugimenduetan, askapen prozesuarentzat ezinbesteko deritzogun, subjektu, mugimendu edo proiektu horietan, Horrek justifikatzen du.
militantzia horrek justifikatzen du, nolabait, sortuko kidetza edo sortuko militantzia bada gu urrats honekin, ez? Eta proposamen honekin bilatzen ari garena, hain justu da, nolabait, bigarren hori maximizatzea, ez? Aurreko kongresuan izan zen ponentzia alternatibo bat, oraingoan espero duzu horrelakorik? Ez da izango. Zer horrek utzi egingo diozu, sortuko idazkari nagusi izateari, EH Bilduren mai politikoan zaude, ekintza politikoko idazkari gisa, askok interpretatu dute sortuko ardura organikoak guztiak jartzen zaituela EH Bildun lehen lerroan, eta tokatzen denean Arnaldo Otegi ordezkatzeko puntuan ere bai. Zer diozu, ala da? Beira, zoritxarrez, Arnaldo Otegi ordezka ezina da. Eta zorionez, bai EH Bildun, bai oroar, ezkerreko independentismoan nik uste dute persona asko daudela, momentu batean eta momentua iritsita, Arnaldo ordezkatu ez, esan berri dudan bezala zoritxarrez ordezka ezina delako, baina bai, Arnaldo bete dituen, eta Arnaldo gaur-gaurkoz ez, dituen ardura eta funtzio horiek bete alizateko aski gaitasun izango dutenak. Arkaiz Rodríguez, EH Bilduren ekintza politiko idazkari eta sortuko idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuei eta nahi duzuen arte. 9 jo berri dira.